fotokopiak. Eta posterrak, kamisetak, pegatinak, era guztietako inpresioa txukun eta profesionaltasunez. A las 11:30 viene la banda municipal de Tolosa, nos tocará canciones de carnaval y estamos muy contentos porque ya huele esto a carnaval. Gauz bada polita dala, zati, Tolosa arrantzat nik uste konzierto bat oso polita dala. Eta gero gaina, behaientzat memoria lantzeko eta oso nadare bai. Zatik ez da bakarrikan aitzea bestik, baizik eta kantatzea eta pixka gogoratzea lehenko gauzak eta oso nada, memoria aldetik ere bai. Eta polita, ez dugu esango, Tolosako ontzat. Pila bat dier, hasi ginela hona etortzen, bai musika banda eta bai txisturarik. Orduan, egia esan, gu oso guztatu zeian, zatik beti benzatzen dugu, hemengo jendiak merezi dura, ez da, igual ezin du egetxi Tolosaldea, inauteritako musikan zutea eta hola, eta, gu prest gaude, etortzea, eta jendeak nik uste oso guztua gatzela. Fotokopiak. Eta posterrak, kamisetak, pegatinak, era guztietako inpresioa txukun eta profesionaltasunez.